Just like the ones I used to know. Bueno, olentzeron entrevista berezi hau eukin da gero. Beste atal barri badakargo, pixkat efemeriden antzadeko eta jake ondo ikusten izen dugun hasier efemeridetan, esan du, segatik ez, ez? Da, ekarriko Gabonak munduan izenaz beste atal barri bat. Bai, atal barri bat deku. Gaur efemeriderik ez du ekarri, baina Gabonetako hau programa berezi hau indogun, ero iten gabizan. Pentsau du, apur bate ikustia, ero konparetie, apur bate konparetie, Gabonetan ero dauzen oiturak, ero iten dien... Ba, ez da, egoten nien berezit jasunek eta pasetan dien gauzak eta... Da gauza kuriosuek gure izin dugu lortu, emendeko irati bebai gebaz. Hola! Apur baten komentetako. Bai. Eta, bueno, beste barik... Bai, venga, hasi, bilurriparik. Burrinera joango gara, baina larrei barik, Europatik hausiko gara, eta, bueno, lehengotain Irlandan, hemen olentzer hori ipintxinako moduen, igezko turroi zikuek eta ipintxinako zamoduen. Lan esan dugu, bai. Eta gizuek etxien bezo zerrepin igotze zuen, Turroien etxien. Turroi ipintxotzen bai. Ez, hortengo. Zuegona zaila. Formara gara. Ertu, han ipintzen dotzia, han inabe, han Santa Claus ditzotzia olentzer hori, baina han gure izen dabe, oitura hori, bapur baten eure ganatu ero. Bai. Eta han ipintzotzia pudin bat, baina haneko bertako Guinness cerveziaz, edo bestela bertako whiskizaz. Eta hori ipintzotzia. Ostra, meritu badeko Santa Claus. Jo, meritu badeko. Santa Claus. Lehengo txitan, ondo, baina azkenetan, de dio. Ati azerteten badau, Eta probako dabe, baina, bueno, bestela, sakea hona ukingo da barek. Bai. Ingo da barek. Beste berez itxasun bat, Albora West, Txekia, bueno, Albora West, Txekia Republika, Albora buen estau, baina, bueno, han egiten dabe gauza kurioso bat, Gabon gabaz, solteraro dauzen emakumiek egiten dabe, ia urrengo urtien parejito poko daben iragarri ala ez. Hori zelan. Osea, apostu du moduen erronka bat bakotxa bere burueri? Ez da, iragarri egiten dabe. Da egiten dabe, etxeko atieri lepu emoten ipintzen die, eta buruganetik zapata bat botaten da. Buruari, zapata bat? Zapata bat bota? Bai, zapata bat kendu, da bota egiten dabe. Eta zelan dakizu gero... Atieri zer. Eta egiten dabe gero. Puntie aterantza begire geratzen bada, hor gure dago esan, pareji topoko da bela urren urtien. Sorteko da bela. Horpoe geratzen bada, gure dago esan, urren urtien, solto begatuko zaela. Zeus. Eta dudia deku, ia mutiek egiten daben, ala ez. Eta beste duda bat importantia bedekune da, albos geratzen bada. Ia zepazetan dan. Horre, ni ustez, San Antonioan urkiolan arrezi bueltak emotie fasillo bitxenko dala, ez? Ja, bai. Hor behintzete seguridade bako zu ondo ikin dozune. Bueltak emon eskero, ya está. Ja, seguro deko zu. Claro, bueno, hori pregunta emikotze gurerik, urrengo baten esplikauko. Gora txogu ez, da Suezian, egiten dabe bai, Gable, herri zenero, egiten dabe, hauntz bat ipintzen dabe, plaza erditzen, baina hauntz erraldoi bat, lastozkue. 13 metroko alturakue, eta... Zeus! Eta 3.600 kiloko pitxue dekona. Koño. Eta zegoen egin zan, oituri hartu abien ero erritzen, erreteko. Hori hauntz hori... Gero erre? Hauntzeri zue emoteko, legala ez da, ez, joen da zue emon. Baina, lastozko hauntzeri, ez? Lastozko bai. Vale. Joen da zue emon, berez ilegala da, baina, bueno, oitura hori ero hartu abien, eta hemen deku datu, 1976 jena hasi zien, eta geroztik, 28 urtez lortu dabe erreti. 28 urtez zu hartu ben, dalan dabe jarraitzen dabe. Azkena, 2015 izan zara. Jode. Bueno, kuriosue. Bai. Jo, gero bombero izlako bierroko da, hori amatetan, 13 metro dana lastuaz. Bueno, zu hartuko dut da... Ja, kriston, zue. Momentu nerreta fuera. Bai, gero atenezko paseu da, garbi dau. Bueno, hori idei hartu diko San Juanetako, izortan etxeko. Betu, hemen. 13 metroko zue. 13 metroko zue eta fuera, latigo. Ono izan dike hori be. Albuen egiten dabe, Norvegian, oitura zar bat dekie, dana erratza gordetiena.
erratza egiten da bez gorde, ze oitxuri dinon moduen, gabon gabaz sorginek urteten die, eta erratzak topetan ere urteten die, gero horrekin egazeiteko. Eta ondino badau jentia antza, etxeko lekuruk eskutuenien gorde egiten duzunak. Gero sorginek topetako. Da gero zer pijamonin barri zerosi? Ez da gero unien, gorde egiten da bez. Ba, igual sorginek topa bez da izan. Igual bate gordekoan behin, da ja eskusiek eixa bezko baik ez pasau ez eiteko. Ba, izan leke. Bai. Biarri pesetxien. Bueno, Norvegian nuen pentsando, nahiko garbizek, eta Formalak. txukunek izango diela. Bueno, ez dakigu. Bueno, horre, jarraituz, Serbian be apur bat makabro azten da bez gabonak. Baltzien. Bai, ez dakit. Eken da bena da, abenduak 25 baino domeka bi harin hau, ama hartzen dabe da, umiek ama hartzen dabe da, sekuestra beten dabe. Sekuestra? Alan topa du, sekuestra beten dabe. Ai ama, hori oso fuerte. Gogorra hori. Oso. A ber, unberen bat entzuten badau, amatako gratis. Kontuz. Bai. Umieri ideiak emoteko egitzen. Bai, hori egiten dabe. Sekuestra egiten dabe, da oparizek emon arte, oparizek lortu arte, ez dabe soltetan. Ai ama. Eta, bueno, oitxura hori deke, eta, bueno. Ostra, haitek bierrauko orduen, mieri eskatu da. Bai. Tempora guztiza. Ose, asuntu da, urrengo domekan, gabonak aurreko domekan, egiten dabe, haite sekuestrau. Ai ama. Osa, bizek. Barrio Parisek eskatzen dabe. Jesus Maria. Eta emon arte, ez da soltetan. Ez da soltera, osa, bakarrik da sumiek. Ba, ez da gitze, zelan, egitzen da ez dugu oso ondo, ez datuek, zelako makaburrek izan aldien, zelako gaiztuek izan aldien Serbiako umetxuek, baina... Zaparru gordatoz, Jo, bai. Dut gurasoek, beni dute ongo diela, eta regaluk erosila, fetxa dago erosila. Informazio ez da etorriko el mundo tudeitik edo lan, ez? Ezen dugu gure iturrizek, ez... Eta zaganta jartzi barren, baina... Bueno, ez du eso esango. Jarraitxo dugu aurrera. Beste itxura polis bat iruditu baten hau bai, Letonian eitzen dabe, Gabon gabaz, afariz eitzen dabe familiziaz, eta falostien eitzen dabe arbola aspire joen, bakotxak bere opariz egartzen dauz, baina opari bakotxeko, emi dabe poema bat resitau. Hola. Eta poemarik ezpadau, ez da oparirik. Bai, politxe da. Politxe. Esfortzu ero eskatzen da. Bai, eta bere lana, bai. Bere lana eskatzen da. Serbiarren parien bakezaliek. Bai. Ez deko alderik, bata ez diaz. Ez da alderik, ez. Eta, bueno, izenlik ez da gaitu gupe hemen proposatu aldugu, eta gupe naldugu gure etxietan, gauza politxe izenlik, geuk hemen bertxue dekun moduen, ba, oparizek jasoainari hau familizeri bertxotxu bat ero. Sikeran koplatxu bat. Sikeran. Serbiako aztu, Serbiako eitxibakien, baina... Hori bapez, baina, bueno, bertsoa botatiena gauza politxe izenlike. Bai. Eta, honegaz, joango gara apurat urrintxu hau. Japonen arte joango gara, apurat buelta txue momotzi hau, buelta laburtxo bat, munduari. Eta Japonen geratuko gara, zean, oitxuri edeke, nahiko kuriosu iruditu bat, bai. Gabon gabaz, KFC, Kentucky Fried Chicken, hori el pollo frito famosue, horregaz abetuko. Bueno, propagandien jeda dauz. Ja. Beti gabiz bardin, Eiz horretan ez dago Kentuckyrik orden ez dugu olako arazo. Vale. Bai, eiz. Bardin. Bueno, oize, sin más, kuriosidade moduen, 70. hamarkadan enjeko publizitate kampaina bate gaitik hasi zien, Kentucky para Navidad, japonez ez da gizelan esaten den, holantako bat. O tristi, gabonetan hori asko. Bai, bueno, han Japonen nahiko, gabonetako ospakizunek ero nahiko gauza residuala, ero ez da git... Simple. Kanpotik ekarrituko gauza bada, orduen, bueno, ba hoi jurari hortua bien, da kuriosuri joate esatien. Eta amaitzeko, jongo gara Brasilera. Brasil. Bai, Brasilan egongo die gabonak traje bainoen eta ondartzen futbolien horretan futbolan jolasten anibiliko die. Eta, bueno, handeki, ez dakit, uste da bero esaten dabe gabonetan animalizek berbaiteko gai diela. Gabonetan? Bai. Eta umiek, antza saiatzen die, bere maskotakin, Hor uste informazio falta jatzule.
zerbezi baino gorra onzo zertxo da bilen bitartien, ze bestela... Ez du, Brasildarrak ez du zelatuko, baina, bueno, hori oitxura, hori dekeantza. Eta beste oitxura bat dekiena, bueno, hemen etxe batzuten egiten dana, ero zueri galdetzi gure nuke berre. Bota. Bai. Han behiten dabe zapata barruetan, oparitzek, zapata barruan gorde? Itxibarik edo zapata barruetan epini. Ez dakit zuen etxeetan, hemen badakit nik etxe batzuetan, ero egiten dala, ero... Batzuk Ameriketan Bai. kaltzetine besta ez ipintzen. Galtzak. Bai, Santanak. Bai, Bai. adibidez ikusi. Bai, ipintzen dabez, Inglaterra ipintzen dabez, antza, kaltzetinak euren oien. Nik, gurien ati ezabalik izten du, por si acaso. Tximini japurtu izteizen, ati ezabalik izten du. Da, gero itxizela. Gabitzen ez bada, sartu Claro, ditu. zuk imaginau, nik urtero lentxerorik gauza eskatzet, dau publiko engotzet, dana izatetxe bardine. Nik helikoptero eskatzet urtero. Sekul ez tozte karri. Claro, zapata bat ibinen motxete helikoptero ekarteko, nun sartuko da? Nun sartuko da? Datetik bezilik, enbitzezu landanan leku... Heliportua. Heliportua. Horrizteko, karo. Nola ni huele karriko zu. Ni seguru nau, ondo portetan basara, seguru nau, ekarriko zule Helikoptero, Zaituko da baitzen. Vale, ondo. Edarto. Da, bueno, da amaitzeko Brasilera bai esela esan dut, baina amaitzeko esati gure dut, efemerideak ez duz ekarri gaur, da beste zoritzonik ez dugun, baina bai zoritzon dugu gurako neuke, urtiek beteko badauzen, gure lagun eta esatari, Ander, emendeko. Bai, ondino ez, bueno. Ondino ez, baina bada, laster da. Laster. Bueno, eskerrik asko, eskerrik asko, zier. Hoxe, honegaz amaitzeko. Detaile polite. Beste barik, urren baten ikusiko gara eskerrik asko irati. Ander, zuri, barri gara. Bai, ikusiko gara, bai. Eta, hoxe, urrengo arte. Just like the ones I used to know.